Claro, gertaera asko da, kontxa gortunak, txikita horrek. Etxianik, ondio gure ume bat zan jaio urte horretan, txikita horrek, bai. Horbitan egon zuan, nireko nietuek, frantzianik ez jo. Eta frantzesak egon ditu beti, frantzesak, kasu honetan Bretaña zuan, oso lagune, Joan Urba, Bueno, lasai. Beste bat, eta, jugoinen hemen Durangoan, txiketo egin marketze zenuen eta abar, eta hori, esto lehen izarrako joian, eta gonzuan Barcelonan, Baseroriko kartzena, eta bestie, Madrilera joian, ahon zuan hemen depori erida bat inegoan fugolien, eta kurasu gonzuzekero gure txie, bueno, en fin. Baina, claro, nio insiente bat para guztien dake momentu aretan zerbait, zerbait egiten abizena, Baina, kontatu hori, aprobat, Leani zarrapatu abien, 75-eko... Bai, txikta digo manifestazioetan, harrapatu zuen atzak, Leaniz. Gero baso. Justo Leanizek, lehenengo alabie eukibana. Alabie eukizioan, bera, kartzelan zegoela. Kartzelan zegoan, itziar, itziar edo berriztarra, itziar arretabalak, o itziar aldazaba, berriztarra do, amaian kuadriaku eta gure kuadriaku. Eta orduen, hori, kunzila, eta bestarra samari kunzila, klinikara, txiko biztela bota joan hartu, eta umien zerebretan eta lehan izaban kartzenan. Eta, txanik handik paseuritik urte joan. Da bestie, Madrilera, oso txarto pasai joan, oso txarto, fijau hain. Ez un atrebido ametik pasetan, eta zotzau benien kulsuan Porbau, Barcelona, anezkineatik pasetako. Frantzia puteko, pera, osea, gainera oso, gero guan beretxikan erida batzuk zanetan etorri zan hona, zezuan kuinitun da gure, eta hori,